Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Ariketa bat proposatzen dizugu entzule. Galdera bat egingo dizugu eta 5 segundu izango dituzu erantzuteko. Prest? Hona hemen galdera. Zein izan da zuretzat azken 25 urte hauetako asmakizunik hoberena? Entzule guztion erantzunarekin zerrenda bat osatuko bagenu, ziurrenik amaigabea izango litzatekeela, baina ziurrere erantzun horietako askok bat egiten dutela. Horien artean adibidez internet. Izan ere, aditu askoren esanetan, mundua goitik behera aldatu duen teknologia izan da. Etxeko egongelatik mundu zabalera zabaltzen den leiho erraldoia dela esan genezake. Urte hauetan guztietan, milaka aukera ekarri ditu sareen sareak. Etxetik irten gabe adibidez, Parisko Louvre edo Londresko British Museoak bisita ditzakegu. Euskal Herriko museoek ere aspaldi zabaldu zuten euren leihoa interneten. Berriki, Bilboko Guggenheim Museoak pausu bat harago eman eta Artiz plataforma sortu du arteak eta euskarazko hitzek eskua elkarri ematen dioten dokumentazio gune birtuala. Nerea Birto da Guggenheim Museoko hizkuntzen edizio lanetako teknikaria. Artitz da, 20 urte baino gehiagotan, landu ditugun euskarazko euskarri guztien, ustiatzeko meta bilatzaile bat edo. Ze ez da testuak besterik gabe iraultzea, baizik eta hoiei norabaite etekina atera izatea, ez? Horretarako, Eusko Ikaskuntzaren laguntzari esker, erabili ditugu Europan eta erabiltzen diren beste bilatzaileen estandarrekin, dokumentazio eta dokumentuak ustiatzeko eredu guztiak ahalik eta emaitza honenak lortzeko bilaketak egiterakoan. Euskarri honek, azken 21 urte hauetan, arte modernoaren eta garaikidearen aterkipean antolatu diren erakusketetan sorturiko euskarazko edukiak eskaintzen dizkio erabiltzaileari. Atzokoak, gaurkoak eta biharkoak ere. Guk hasieran izan genitun zailtasunak bultzatuta, ez? Hasieran euskarari buruz, arte moderno eta garaikideari buruz hitz egitea eta idaztea batez ere, ezen bat ere erraza, zeuden iturriak eta baina denak dokumentu iturriak ziren eta ez zegoen ezer webgunetan eta oso zaila zen terminologia aurkitzea horri buruz. Orduan gutxinaka, uste dut nahiko ondare aberatsa eraiki dugula urte hauetan eta uste dut hori jendeari erabiltzea ustea oso garrantzitsua dela. Artiz euskarriak besteak beste erakusketei buruzko katalogo osoak edo saiakera hautatuak biltzen ditu, baita erakusketa aretoetan jartzen diren euskarazko testuak, erakusketetan sortzen diren eduki didaktikoak edo erakusketa bakoitzerako egiten den mikrosaitean landutako iruzkinak ere. Hala, Eusko Ikaskuntzak egindako dokumentazio lanari esker, museoak orain arte ondu duen arte eta hizkuntza ondarea biltzen du. Dagoeneko 2500 dokumentu, inguru eta 60 erakusketa ipini dituzte eskuragarri. Nire ustez erabiltzaileentzako oso erraza da, sartzen zara gure webgunearen bitartez. Orduan, Artitzen topatuko duzuna da, erakusketak eta artistak proposatzen dituen webgune bat eta bilatzaile bat. Adibidez, sartzen bagara hezkuntza edukian, azaltzen dizu hezkuntza edukiak eta ekimen berezien inguruan sortutako dokumentuak. Hau da, esaten dizu ze dokumentu mota aurkituko duzun hor. Guggenheim Bilbauk zabaldu duen leiho berri honek nazioarteko irizpide eta estandarretan isla du. Izan ere, sustatzaileek aipatu bezala, dokumentazio gune hau sortzeko kanpoan lantzen dituzten ereduak izan dituzte oinarrian. Saiatu gara hori, beste dokumentazio zentruen ereduak ikusita, ze esteka edo ze izgako izan daitezken interesgarriak informazio ahalik eta gehien aurkitzeko ahalik eta eremu zabaletan, ez? Ez bakarrik artista horien biografiari buruz, baina berak erabilitako teknikei buruz adibidez, parte hartutako mugimendoi buruz. Pixkat, denok ikasten dugun jakin min horrekin, ez? Honek eramaten zaitu beste toki batera, uste dut nahiko intuitiboa dela gainera. Artiz euskarria software libre erabiliaz eraiki dute. Diseinu garbia eta erakargarria eskaintzen du, eta bertan nabigatzea erraztea izan da helburuetako bat. Hala,
publiko orokorrak zen espezializatuak bat egiteko plaza artistikoa dela esan daiteke. Nire ustez, arte moderno eta garaikidari buruz idatzi nahi duen edo diskurtso bat erekin nahi duen orok erabili dezake, ez? Esan daiteke maila askotan gainera dago sailkatuta dokumentazio. Orduan izan daiteke irakasle bat, ona umeekin etortzeko asmoa duena, izan daiteke arte kritikari bat, arte historialari bat, zein artista bat, berak bere arteari buruz idatzi nahi badu. Da, erraminta batzuk ematea, arteari buruz euskaraz idatzi edo hitz egin nahi duen orokiez. 2018ko Euskaraldiaren tenorean zabaldu zuten gune virtuala, eta emeki bisitari kopurua gora egiten ari da. Urtearen lehenengo hiruhilabetean, 300-tik gora erabiltzaileek zabaldu dute euren leioa. Pozik gaude, erabiltzaileak plataforman egiten duten denbora tartea izaten da batez beste 20 minutukoa. Horrek esan nahi du, baduela interesa jendearentzat eta sartzen direla eta egitzen direla gora eta bera, eta horrek esan nahi du, pizten duela interesa eta nahi sartzen denak baduela interesa eta informazio gehiago nahi duela. Une honetan, aukeraketa bat eginda museoak eskuartean duen material guztiaren artean lehen pausuak ematen hasteko. Helburua da, hemendik abendura bitartean, 1987tik hona sortu den euskarazko material guztia sarean ipintzea. Erabiltzaileek museoko korridoreetan barrena ibiltzeko aukera izan dezaten, euren etxetatik irten barik. Baina, batez ere, euren kultur ondarea, euskal komunitate globalaren zerbitzura ipintzea, Euskarari museoan dagokion lekua azpimarratuaz. Euskadi Irratian, gaur 21.